ikusten astezea, silatik eskurritzen astezea. Transparente bihurtu nahi duzu, lurre tragatzea nahi duzu. Talako baten irakaslek zure izena esaten da. Naitzi berzu, kaka! Ana, teatzea larri-larri, arbela hemen. Zuetanak ikasle guztiko organia batzutan oso kruela zeate. Eta astezea, ahi ama, ipurdia behi da, hola, jertxekin bera tiratuz. Ahi ama, baina galtzaok gaizki itzeizkit ipurditik. Hola, etxe joztu. Ariketa esaten astezea izu, pixkat idazten astezea, berriz ebuelta, hola, jertxe joztan bera, oi ez. Oi ez takusidadea pertsona batena, lasaiago hartu zazu, Bueno, nik uste gaina, bakoitzen behar kumpiteren paren, arbeltxo bat eukiberko betukela. Arbela zein atakoan, hemen txalak, Arbel mini bat. Eta beste gauza bat izatea, klasen zare baita, bueno, klaseko kontatzen nahi, kontu hauzaten bezala. Klasen zare patxara-patxaran, irakaslea bere txapa botatzen nahi da, bueno, barkatu irakaslea txapa son dut, baina, oh, bueno. Beste nahi, oain dana nire kontra jutea. Lasai isita zare, eta zu bere behida zare, zu irakasleen behida zare. Etzea bea ignoratzen nahi, baina zu zure gauzatan pentsatzen nahi zean. Nahi dut, zu klasen zare, ulertzen nahiko bat zinio zela hola izia, zaizea pentsaten. Atxaldean igual, bostetan gehiago geha, zehati bestela, zide morik ematen geha, zehati gatea eta kon da. Derrepente, irakasleak esaten zu, ulertu duzu haitzi behar? Eta zuk esaten zu, sustokin. Bai. Eta beak esaten zu, kiston malizikin. Zer esan dut? Eta zuk pentsatzen zu. Baino, kontrol. Lasai hartuan lasa eta esate jozu. Gaztelako imperioa eta Portugalko konkista eta horren Carlos Bigarren Pluton! Bai horrekin dana, arreglatzen. Bueno, eta beste goza bat izatea. Zu klasen zare, beste behin, adibide guztek ikustezue, iguala biela. Klasen zare, baina kontestu bakoitze diferentea da. Eta papelito bat idazten duzu zure atzeko mailan dauna idealtzeko. Bien, irakaslea sartzen da, imagino. Irakaslea sartzen da, eta ikusten duzu, seitzurekian dugu eskanerra irakasleena. Zer jantzita duke, zer zapata duzke, nola arrastuta datorren. Eta esan duzu, bua, tio, beida ze zapata mierda ekarri ditu. Papelitoa doblatzen zu. Tatxak, atzeko ibiatze duzu. Tatxak, ikien dezunen, irakondek ite duzu. Zer da papelito hori, Etxiber? Eta hor duen, zuparrez astezeanen, esaten duzu. Dau, esaldi bat irakasle guztik fijo repetitzen duena. Bueno, hain barregarria bada, kontatu denoi eta denokorre. Barregarria da, baina zuri ez izu grazi pito egingo. Baina ez izu esaten. Bueno, hoi dana, nire ikasle garaiko die, eta ikuste zueke gutxi gora bera ikasle garai berdinek izitzen ez zeatena. Nio ni honea, zuek usta zarete klasea libra duzulako. Baina ni klase matea etorri naiz honea. Bai, ondo dituzue. Ligatzeko klasea emango dugu. A ber, nik ezin dut esan esperta bat nahi zenik, baina nik esan dut, venga, gar ligatzeko klasea emango dugu. Jake klasetik aldin da etorri dien. Bueno, zuek ligatzeko bi klase edo bi modalidade erabiltze dituzue. Bat, internet, bi, juerga. Internetagin hasiko geha. Internet esaten detenen, bueno, izaleike 20 edo mobil ere balio do, mensaje, WhatsApp eta oingo histori guztio ditanak. A ber, ligatzen aste zeatenen. Bale, idatzez ligatzen azuenen, gauza badau oso importantea. Zuek imaginatu, bueno, esaldi bat hartuko dugu normala. Imaginatu, lagun baten atera behar altzea, ni kriston gogoa dauket. Bale, esaldi hori hartuko dugu plantilla bezala. Diferentzia hori dau, esaldi horren atzetik ze parre klase jartzezun. Guk erailiko jo, jaja, jeje eta jiji. Eta bai, badakit euskara jatorren kar esaten dela, baina neitzat datatzen. Ni jaja, jeje eta jiji ere betzi jut. Bueno, hiru modalidade hor du. Azteko, aurrena, jaja. Larun baten atera behar altzea, ni kriston gogoa dauket, jaja. Bale, hoi, mensaje hoi jasotzen mazu, esan nahi do. Larun baten atera behar altzea,
Ni kriston goga dauket, launekin juerga ehar bat botatzeko eta ganberon nahiken ehiltzeko. Ta ikusten bat zaitut, bizkarren zapla-zapla ingo izut eta segi juergan. Ikusten bat geha bien da bestelaretan bien. Ja, ja. Horrek esan nahi do, ez daugela zukin ligatzeko intentzio minimoik. Batez. Bale, hoi garbi geritu da, la? Bale. Bigarren gaukerea, je, je. Larun baten atera behar altzea, ni kriston goga dauket, je, je. Hoi ja, bueno, intentzio minimo bat adierazten do, baino ez to garbi uste zertainekoa. Nik uste esan nahi dona dala. Larun baten atera behar altzea, ni kriston gogoa dauket. Kriston gogoa dauket, zure kuadriako mutil katxarro ikusteko mesedez, esan jozu ateatzeko ze txora txora itxen dau. Jeje, zu oso simpatikoa zea, jeje. Eh? Zurra biten horrek, eh? Ba jeje, oi, esan nahi do. Akordeu jejek ze esan nahi don. Iru horren gaukera eta onena. Ji, ji, hau bai. Hau bai, neska mutilek, honekin, honekin ondo gehau. Larun baten atera behar altzea, nik kriston gogoa dauket. Ji, ji. Hau bai, hau da balio dona. Horrekin bakit uste esan nahi don, ja, intentzio dokela zurean aligatzen juteko. Horrek esan nahi don, larun baten atea baratzea, ni kriston gogoa dauket zu ikusteko, ze aste osoa zu ikusteko deseatzen eta zutan pentsatzen pasadat, eta ikuste zaitutenen mingaine kampanila jo sartuko izut, jiji! Hoi esan nahi don, jiji gogon hartu. Ja, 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 jiji, ondo.